Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta gaurkoan, Nafarroko erraldoiak saioan, Balterrara hurbildu gara, bertan Sergio Miguel Molinarekin elkartu gara, bertako konpartsako kide dena, arratsaldeon, Sergio? Arratsaldeon. Konta iguzu, noiz sortu zen bertako konpartsa? Bueno, Balterrako konpartsa 2005an sortu zen, bi erraldoiekin, Santxikorrota eta Doña Blanka. Baina pausa bat dauka, eta gero 2010an bultzatuko duzu. Bai, 2010an berriz hasi zen, ez? Gurasorekin, Balterrako eskolako gurasoekin eta gero eta gaur. Eta orduan, geldiune baten ondotik, 2010an berriz ere hasi zen, gurasoen bitartez. Orduan, gurasoak izan ziren bultzatzaileak bigarren momentu horretan? Bai, Balterrako eskolako gurasonean, zaten du, ze pena, ze tristean daukagu erraldoiak eta ez dantzatea. Eta gero, bai, 2010an, pues esaten du dantzatuko dugu. Eta erraldoiekin kulturetxean dago, eta saietuko dira, eta gaur egun, aurrera. Orduan, bertze aukera bat emateko sortu zen herriari, bestak alaitzeko, ulertzen dut. Ze pertsonaia aukeratu ziren hemen konpartsan, eta ze eboluzio izan da? Gaur egun, lau erraldoi daukagu, Santxikorrota, Doña Blanka, Almustain eta Daula. Eta hasieraz, bi pertsonaia daukagu, Santxikorrota eta Blanka, eta 2015an, gutxi gora bera, Aitor Calleja hitz egin dugu, eta bi erraldoiek dauka. Eta bueno, herriberako pertsonaiak dira. Oso konexioa dauka Baltierrarekin. Santxikorrota da Nafarroako Robin Hooden.
Robin Hooda, ez? Robin Hooda, ba. Bandido bat berez. Gutxi gora bera, bandido da. Eta, pues, Doña Blanca, pues, erregina zen, eta Peñaflor gaztelu zinen, baina, eta Almostaen eta daula, Almostaen bigarrena, pues, Zaragozako taifako azken erregina da. Eta hil zinen hemen, Baltierran, Baltierrako guduan. Alfonso Borrokalariak hil zinuen, eta, bueno, daula kroniketan esaten du, bere alaba da, baina kasu honetan bere emaztea da. Orduan hor daude pertsonaiaren eta herriaren arteko lotura. Egileak, nortzuk izan dira pertsonai hauen egileak? Laborraldoiak Aitor Calleja egiten ditu. Eta hauen jantziak nola egiten dituzue? Bueno, pues, tamainoa hartuko dugu eta gure diruarekin erosi dugu. Zuek hartzen duzu tamainoa, enkargatzen duzue? Bai, tamainoa medida hartu dugu eta erosi dugu. Eta ezaugarri fisikoei dagokienez eta egindako materialari dagokienez, zer nolakoak dira zuen erraldoiak? Lauak egurrez eta plastiko zuntzez dira. Eta pisua, lehen bikotea, Santxikorrota eta Doña Blanca, gutxi gora bera, 50 kilo pisatzen dute, eta Almostaen eta daula, 35 kilo pisatzen dute. Zaharrek azkenean pisutsuagoak eta orain berrienak arinagoak, ez? Bai. Eta berrikuntza koreografikoak egiten dituzue? Bueno, ez da erraza. Gutxi pertsona daude eta pizko bat zaila da. Eta zuen gaitero propioak dituzue edo kanpotik ekartzen dituzue? Ez daukagu gaiteroak. Tuterako gaiteroak etorri hemen eta gero dantzatea. Urteko agenda, nola izaten duzue? Ze ekitaldietan hartzen duzue parte urtero? Lau data daukagu. Gazte jaiak da apirilean, gero da herriko jaiak abuztuan, kalabaza jaiak irailean eta neguko jaiak. Zure gustokoenak zeintzuk dira? Ni herriko jaiak gustatzen zait. Jendeari deitzen dugu, ez? Baltierrara etortzeko herriko jaietan. Bai, herriko jaietan eta kalabaza festa. Jaiak oso gustatzen zait. Eta baduzuela anekdotaren bat edo zerbait berezirik kontatzeko? Bai, Santxikorrota eta Doña Blancarekin dantzatu dugu Peñaflor gazteluan. Eta hor ez da erresa, ez? Joatea, normalean jendea ezin da joan harata kotxez, ez? Adibidez? Bai, ez da publikoa. Permiso daukat eta gero grabatu ditu. Baimena eman zizueten, ez? Bai. Orain konpartsaren egoera gaur egun aztertuko dugu, momentu hauetan, zenbat partaide zaudete? Momentu honetan 14 partaide gara. Konpartsa batek badu lan handia bere atzealdean, ez? Gauza honiz badira egiteko, naiz eta guk bestetan dantzatzen bakarrik ikusi, hori konpromesu handi bat eskatzen du ere bai. Zein da arrazoia? Zergatik izan konpartsa baten parte, zergatik hartzen duzu lan hau? Txikian oso gustatzen zait eta gero orain probatu dut, oso gustatzen zait eta orain lan konpartsan nago, Ergabian Milagron, Baltierran eta Tuteran. Orduan, txikitako oroitzapen horiek betetzeagatik ez, probatu zenuen, gustoko, eta orain ez bakarrean, 4 konpartsetan. Bai. Ez da gaizki. Bai, da.
Entsaioak, Baltierako konpartsan, nola egiten dituzue? Normalean, udaren ensaiatzen dugu. Bai, zuen denboraldia, erraldien denboraldia, udan izaten da, ez? Orduan pixkat lehenxagot ikasteko zarete? Bai, normalean lan egin behar dugu eta zaila da Elkartzea. Be. Eta, pertsona bat zuen konpartsan hasi nahi duenean, nola izaten dire hastapenak? Nola izaten da ikaste prozesu hori? Prozesua, niri, gutxi gora bera. Ez da erraza, ez da zaila, baina erraldoi probatu, dantzate pizko bat, pasalekua, eta gero dantza ikasi. Orduan ja, zuek hemen zuzenen jartzen duzue pertsona erraldoiarekin, ez? Bai, hemen pertsona hau, gustatzen zait, bai, tori erraldoia eta probatu. Eta venga, Dantzatu. Ongi da gori. Finantziazioa, nola izaten duzue, zuen gastuak ordaintzeko modua? Udala lagundu, udala oso asko lagundu. Udalaren bitartez? Bai. Ongi, bale, udalak laguntzen dizue, edo hori da zuen finantziatzeko modua. Eta orain, elkarrizketaren bukaerekin joango gara, zein da konpartsak duen onarpen soziala herriarengandik? Umei oso gustatzen zaie. Eta gurasoen, azetazio honora daukagu. Kale jiran, asko familiak gurekin dago. Zure ustez, zeintzuk dira konpartsako pertsonaietan maitatuena? Bueno, nik uste du Santxikorrota dela. Pero al final, pues, Baltierrak bardetan da eta pertsonaia bardetakoa da. Bertako pertsonaia da, ez? Bai. Eta orain bukatzeko, azken hausnarketa bat eskatuko dizut, noruntz joatea gustatuko litzaizuke konpartsa etorkizunean? Bueno, orain, konpartsa momentu ona dauka, oso bizi dago, eta pues, nik uste du grina eta ilusoa handi daukagu. Eta berdin jarraitzea, ez, pixkat? Bai. Ez da gutxi, konten egotea egiten duzunarekin. Bai. Sergio, hor uzen ditugu zure hitzak, mi esker haunitz gaurkoan zuen konpartsako ateak irekitzagatik, eta beti ere eskerrik asko ere bai, bertan, herri beran, jendeak oraindik ere euskaraz ez du sobera hitz egiten, eta naiz eta zure hastapenetan egon, erakutsi duzun balentria hori kamera aurrean jartzeko, eta euskaraz egiteko. Bai,
Hau ez da erraza herri beran. Herri beran ez da erraza euskara ikasi. Al final ez da Iruña. Tuteran euskara pues tuteran aekan ikasi behar dugu. Baina nik uste du euskara oso polita dela. Eskerrik asko, Sergio, ongi bili. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.